bezpera Arraun Elkarteak aurkeztu berdu uda honetan, uretan eduki behar ditugun bi ontzi. Mesedez, Txomin Zagarzatu eta Josemi Helduaien igo zaitezte honea eta hasiera emango diogu ekitaldiari. Bigarren ontzian, igoko dire orain, Xavier Velasco eta Ander Michelena da lehenengo urtia arrauna egiten dutena biok. Bigarren multzoa da senior lehenengo urtia dire juveniletirik pasatakoak. Gonzalo Bueno, Eñaut González, Aitor Tudero eta Melchor Amunarriz igo zaitezte. Beste multzo bat, irumutilena da, bigarren urtia da B-traineran arraun egin dutena, eta beraiek dire Josu Arbelaiz, Jon Muguruza eta Gorka Egiazu. Urrengo multzoa ja, hirugarren urtia B-traineran arraun egin dutena, oso gaztiak dire, baina ja veterania pixka daukate, Borja Oyarzabal, Iñaki Magan, Jon Olaizola eta Julen Parramon. Egoitz Oronoz, Julen Alkain, Galder Esponda eta Iker Martín. Patroia, Iker de Larinde eta Borja Jorge, baina Borja uste dut bandakin dagoela. Hemen dago Borja, Borja ere igotzea, bio. Da talde bat, danok bertakoa dire, arrobikuak, eta adina 21 urtekoa, adina medioa. Entrenatzaile laguntzailea Miguel Arozena da, igotzea honea ere, eta berarekin lanean Juan Luis Silanes, Kalixa. Talde honek lehen urtean lortu zuen igotzia maila, baina goiko mailan gertatu zen, pues. Bueno, da, ondo joan da, neguko jetxierak, emaitzak ondo lortu ditugu. Eta, gila da, aurten gure mailan, baditugu 3 traineru oso forte, gu multzo horretan egongo gara, eta, gogoratu behar dugu azkenean, hau, hemen dauden guztiak etorkizuneko arraunlariak izango direla, eta hortan jarrituko dugu. Lau mutil dire, lehen urtian B-ontzian arraun egin zutena, Inigo Zagarzatu, Beñat Egiazu, Ugutz Bilbao eta Iker Mariz Kurrena. Inigo Jauregi lehen urtia gurekin, Tolosatua da iaz Pierrenen arraunien ondu zen, igotzea mesedez, Xavier Etxebeste, Donostiarra, iaz Kaikun ibilitakoa, ilo mesedez Xavier, eta Jon Lizarralde, Jon gurekin ja bigarren urtia da, berez Tolosakoa da, eta iaz gurekin egondu zen. Jendea bertatua, arrobilatik ateratakoak, Iñaki González, Mane Xaldai, Julen Castrillon eta Naparra. Agoitz Irazoki, Igo Mesedez, hirurok ez dire bertakoa, baina bertakoa bezala dire, eta garrantzia handia dute ontzi barruan. Garikoitz Uranga, Mesedez, Ander Zelaya eta Asier Puertas, hirurok gora. Inigo Bertiz, Mesedez gora. Aner Etxar, Ekaitz Aznar, Gonzalo Carrión, Txalo gora, eta Osertz Aldai. Patroia Joseba Amunarri. Eta entrenatzailea Mikel Orbañanos. Beste bat hartuko duen Xavier, Etxebeste. Lehenengo urtia hemen, zuk beste tokitan handu zera, Iaskaikun, zer moduz topatu zera, gustora, nola ikusten dituzu gauzak, komentatu pixka. Oso gustora, egia esan jende oso batuan dago, gainera jende gaztia, gogoakin, eta nitago kriston kalitatea dago, eta ustedes que temporada ona ingo degula. Mila esker,
Bai, arratsalde on danoi, etortzatikan, eta bai, betiko mogu, baina urte bete zerro, ja, sartzen dano. Neguko entrenamentukin eta emaitzakin, eta jetxiretan ditugun lanakin, bai alpimedukorren, bai trenariletan, eta nahiko gustoa, eta esperantza politakin, iristik gaudara, eta iritzei maila polita mateko gai izango gehala. Gugu lana ondo ite bat imadeu, eta gure uneko une emate madeu, irutzei garaipenetik gertu izango gehala, baina beti, lehen esan dizutena, ikusi zaurkariak ez maila emategoen, baina irutzi zai gionen maila honen emate bat imadeu, gauzak sare jarriko eskaula aurkariak baita. Bai, egia esan gaurko pena bakarra hori, ez? Azkeneko 7 urtetan 3 trainerekin orkesten gen gaurko egun honetan, aurten nesken trainer hori ez dugu osatu, ez dugu juntatu, pena dugu, porque egia esan nesken arraunaz esan eskerostikan trainero munduan, ondarra bilak bakarra zuen urtero, trainera ateri zuen, eseko trainera ateri zuen klub bakarrako ginen, ez? Aurten ez dugu taldia juntatu, eta pixkatpen hori egia esan da badugu barrenen, ez? Espero dut aurrera begira, zer aldatzen dugun eta nesken kuadrillo hori ere juntatzen dugun. Gukere sumatu dugu, gaurkoan, falta hori, minon txori txiki batek ere zaten dinderi, ondarbilan, gerotan eska gehiago ari dela arraunia, beko mailetan ari direla, hoietatik, badela aurrera begira, etorkizuna, ez gara zaferatzen hasiko minon, etorkizuna badela, eta beraz, udaletxetik ere hori begiratu beharrean gaudea. Asteburu hontan Bainola zaldian ibiliak dire, gaztiak, guk hori ikusi egiten dugu eta gero zer esanik ez, hemengo familia asko hori badaki oso ondo. Gure aldetik hori da lehenbiziko gauza. Bigarrena, noski, joan den urteko oroitzapenak hortu dudenak, eta segurazki prest egon ginetak horrelakoak berriz bizitzera. Baina, aurten momentu mintzat Bartzelonako eskatuko dugu, gero-gerokoak. Mila esker txomineri ere, mila esker zueri, honea etortzeagatik, eta txalo handi bat guztientzat. Eta gero aurrak nahi duzuena trainero onduan argazkiak atera. Nitzen atzean, hasi dira oroitzen zu bertan berriz izladatzean. Gaueko bida maieran dira, hildako ametzazkoren diztira, iparretik egorantz begira iragan urrunera. Da iluntzean, gau erdia, zure irudia zaba ezinean. Zur ondoan, berriro ez natzean. Negiten eta buzitzen zuria bezala, aurrez agertuz nire biderdia. Bitzen ari naizela ondoan ezara, urontzez playa eginda uzen hau zururrea. Itzazo burdinen krezala, nire gogo guztien izpilu apurtu bat gaurdena. Posible izan banu aldatzea, biharko eguraldien antzera, itzuliko nintzateke atzera zurekin bizitzera. Da ilutzean